Kaixo, eta ongi etorriak beste yoga saio batera. Gaur, Martuteneko trenaren ipuina kontatuko dizuet, eta zuek ipuinean agertzen diren mugimenduak jarraitu beharko dituzue. Prest zaudete? Ba, hasi egingo gara. Egunero bezala, lanera joateko, Anek trena hartu du Martutenen. Anena izan ezik, bagoi guztiak ipuin politez beteta daude. Inguruko herritako aurrei eramateko. Trena martxan hasi da. Liburu guztiak bagoietan daude. Lehenengo kilometroak 4 dira. Baina Tolosara heltzean, paisaia aldatu egiten da. Mendien eta haranetatik pasaz. Bat-batean, Anek zerbait arraroa sumatu du, eta treneko leihotik atera da. Atzera begiratu eta bagoi bat asko mugitzen dela ohartu da. Anek beldurra sentitu du, ez daki zer egin. Berriro atera du burua leihatilatik eta bagoia erreietik irten dela ohartu da. Bagoia bakarrik eta atzean gelditu da. Ane oso kezkatuta dago, beste bagoiek Ane hain kezkatuta ikusirik bere indarrak batu eta 1, 2, 3, 4, 5, altxa! Tren guztia berriro lerrokatu da. Ahalegin horren ondoren, lasai atseden hartzea erabaki dute. Hartu arnasa eta bota. Berriro, hartu arnasa eta bota ahotik. Hartu sudurretik eta bota ahotik. Lasai, lasai. Gaurkoz, bukatu da ipuina. Hurrengora arte!